galderatxo batekin hasiko naiz. Zergatik kozinatzen dugu? Jateko jateko eta gure gorputza elikatzeko. Eta entzuten ari garen musika honek zertarako balio du? Elikatzeko, baina arima elikatzeko. Argi eta garbi dago zein izango den gaurko protagonista. Elikadura, bai, hemengo elikadura eta hemengo elikadura. Adi lagunak. Hemen txenabintxari, zer da hau zehazki? Ekarrituzunen txaladik ez dugun behar da zekarri ezu hemen. Bueno, horiek deitzen dira krotaloak edo zintxak. Hau zintxak. krotaluak. Krotaluak, bai. Krotaluak ez da, behiai, belarrian jartzen da. Krotala, hori krotala. Hori krotala da, bai, beste gauza bat da hau, Kotralua esan dezu, eta zertako erabiltzea zehazki? Bueno, hauek erabiltzen dira musika egiteko, bueno, soinu batzuk egiteko, erlajatzeko erabiltzen direnak, eta meditaziorako. Bai, begira. Hauek jotzen dira, hola? Ni txasu entzuten egiten. Eta irauten du. Oh, ze puntazo. Bai, vibrazioak irauten du, eta orduan soinu horrek ja erlajatu egiten du, bai. Ze ona, eta nola deitzen da musika mota hau? Bueno, musika mota baino, bada soinu saioak edo soinu baino de sonido deitzen dira, nik euritantak deitzen ditut saioak, musika desberdina, musika tresna desberdinak erabiltzen ditudalako, abotsa ere bai, abesteko eta mantrak eta abesteko, eta horiek meditazioak, erlajazioak eta olakoetarako erabiltzen dira. Nekan entzun da hori mantra hori dela, bai jogan asko erabiltzen dana, nun gehiago erabiltzen da, nondik handatorre musika hau? Bueno, hau dator indiatik eta yoga bezala, ez? Indiatik eta zonalde horretatik mantrak. Ze ona. Eta hauek ere bai, Tibetetik, eta hauek ikusiko dituzu Tibeteko lamak eta hauekin, eta hauekin, ez, nola ibiltzen diren hor bere mantrak errezitatzen, eta meditatzen, eta, bueno, hori da bere. Ibiliko geak ero hemen saioa bukaeran, abertutxatola lasaitzegean. Igual gehiagi lasaitzen zara, Bueno, basiesta ingo deo lasai. Zemuz moldatzen zea zukaldean. Ongi, gustatzen zaizu kaldea. Bikain, bueno, hemen txari eleta dakau, yoga irakaslia da, musikan, polifazelitika esango benun, ez da? Eta elkarrekin ingo deuna da, asaba, beteta, arroza ginda eta geho tomate balaungarri, eta beste opiltxo bat, ja dena goxatzeko. Ados? Itxura ona. Hemen txegelitzea. Bueno, lagunak eta txari, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gean, errezeta goiteko garaian. Ingoituguna da, asa bola batzuk, beteta, arroza eta perretxikokin. Eta ingo deuna da, lehen da bizi, arroza prestatu, oinarria. Ingo deuna da, txalota batzuk zutatik pasa, bertan, barrengorriz eta xitakiak txiki inda botako ditugu, geho, ingo deuna da, bertan, arroza bota, eta pixkat, buelta batzuk eman, eta goxatzen jarriko deu, hemen miso pixka gaituko jo, geho soja, eta hoi goxatzen deunian, geho botako jo hemen barrengorri saltza dakau, berretxiko saltza. Saltza hoi botako deu, goxatzen utziko deu arroza, eta azkenengo 2 minututan, ingo diuna da, intxaurrak bota, jarriko deu, bandejatxo batzean o platertxo batzean, eta ostutzen utziko deu. Zergatikan, beste alde batetikan, ingoitugu asan ostu gatea, ostu horiek ingoitugu eskaldatu, irekin txiki bat eman, eta biguina egongoan ez, gero ingo deuna da, hemen, jarriko deu film papela, asan ostua, eta gero prestatu deun arroza, barruan sartuko deu. Itxiko deu bolatxo horiek, eta ingoitu gola, 2 erdi bat edo 10 bat bolatxo, eta gero horiek ingoituguna da, vaporia negozi. Vaporia negozi ostian, ingoituguna da, tomate saltza batian gainean jarri. Tomate saltza nola ingo deur? Hemen da gautipulina eta baratzuria, ondo erregoziko ditugu, gero bertara tomatia botako deu puxketetan inda,
ingo deuna da, oidan ondo goxatuta da honian, piperra utza bota eta aji pixka bota. Eta hori ingo deuna da gero birrindu eta iragatzi eta gure platera azpilan jarri. Ingo dugu tomate pixka azpilan, gero bolatxua gainean, eta hori gutxi balitz, hemen ingo dugu beste nasketa bat. Hemen ingo deuna da patatak eta brokolia egosi, behin egosita da honian, ingo deuna da sardezka batekin dena zanpatuta da hon horrei. Olo malutak botako izkilou, arrautza, gazta eta iringo jarraka pade bat, gatzare bai, xoxo ez gehibiliko, eta gero hori ingo dituguna da, sartaian pasa eta opiltxo batzuk ingo ditugu, gure plateran lagungarri gartzeko. Ados? Itxura ona. Itxura ona? Ondo, hori guztatzen zait, ekin ingo dio Bueno, honekin hasteko, nik tipulatxa martxan jarriko ditu lapikuan, eta zu adibidez, behitu, tomate saltxakin hasiko zea. Ongi da. Tomate saltxakin hasteko, ingo deuna da, honei txortena eta sustarrak endu, eta txikitu, eta ez du importa tamaino, nola gero birrinduin behar deun, Ongi. zure kontu, bale? Ongi. Bale, ingo etena da, ni behitu, hemen, lapikoa hartuko hemen. Iepala, arroza prestatzen juteko, eta beste alde batetik sartaitxo bat aterako dut, tomate martxan jartzeko. Venga, hau nire aldea, eta hau zure aldea. Eta aldi berian, kontatu behar dizu, esan dugu polifatetik azeala, eta zenbat gauza iteituzun. Asko, benetan, idatzi beharko nuke zerrenda luze batean, ez da? Bueno, kontatu nahi dituzunak. Bai, kontatuko ditut orain gaur egun egiten ari nahi izenak. Eskuartean dazkasunak, hori da. Eskuartean, tipula aparte, orain eskuartean, proiektu honitz, alde batetik, bueno, badugu, lorkan badugu eztia saltzeko dendatxoa, eta horre egiten ditugu goizetan kafetegi moduko zerbitzuak, ez? Eta arratsaldean, gortina batzuk jarrita, horre eskaintzen ditut yoga saioak eta baita soinu saioak, ez? Hor, tibeteko kaiku, gonekin, krotaloarekin eta horrelako instrumentokin eta botxarekin eta... Ze beharrezkoak dian, ez da? Momentu horiek askotan ez ditugunak hartzen eta gorputzak behar dituna. Eta gero hartzen dugu gaizki gaudenian, behan du. Egia da, oso gaizki gaudenean, orduan hasten gara bilatzen. Orduan jute laguntza bila, oso zerren bila. Bai, ni horregatik hasi nintzen oakoekin, bueno, ni musika zalea betidanik eta lehen kantatu egiten nuen, eta musika talde batzuetan ere ibilizan naiz, roka besten eta beste bertsioak, bai, baina ja momentu batean, sentitzen nuen gelditzeko beharra eta lasaitzeko beharra, zen bestela galdu egiten zara, inbeste estimulokin eta bizitza hontan, badira inbeste gauza, ez? Eta beti gaude kanpora begira, ez? Eta kanpora begira, eta ber kanpokoak zen behituko iguen, eta nahi dugu ikustiagu martxan, eta mategu lasai gaudela ikusten duen, ezerrin gabe gaudela. Baina ez da hala, ez da? Ez da hola, hor benetan egiten ari garena da, aukera eman gure buruari, gelditzeko, eta burua lasaitu egiten baldin bada, gorputzerako ere hori ona da. Ze baldin gaude hor beti buruarekin bueltaka, emozioak bueltaka gaixotu iten gara. Nik konbentzituan nago, gaixotasun gehienak, edo guztiak, hemendik datozela. Ez gelditzeagatik eta biltzeagatik ero modun. Ni be pixkat ipurterria naiz, eta askotan alde batea bestia, eta askotan hori da, hori tripako minak eta harra, eta bestia, eta ez da gaizki jandezulako, gaizki baizikan zaudelako lekuzkan poia. Kezkaren batekin edo gauza batekin hola bueltaka etengabe eta gorputzak gelditu egiten zaitu. Gorputzen agertzen da zerbait gelditzeko eta hor ja naita nahi ez gelditu behar duzu. Eta ideia da, hau dana ondo itia, dena harmonian jarraitzeko eta ez eukitzeko... Bai, edo gutxiago edukitzeko. Kudeatzeko aldan neurrin, ez da? Aurre zaintzeko, ez? Hori, joan beharrean ja gaizki zaudenean, pues ez dakit, aurre zaindu ez gartatzeko hainbeste, ez? Eta ongi egoteko. Eta txari, birtan, yoga mota desberdinak iteitu zue? Bai. Osa, mota desberdin desente daude, ez da? Asko, eta asko, ez dakit, horre... Eta harri azpitikan atatzea geho eta gehiago, ez da? Bai. Ez detoki guztitan topatzen alduzu. Zukal lanitako rezetak bezala, ez da bukatzen, Eta zuk asmatzen alduzu ere, ez dakit zukal yoga, holako zerbait, ez? Bai, asmatu iten dira, ez? Hor erraten dute askotan, aspaldiko maizu hoiek burua altxatuko balute, ez?
ikusiko balute zer egiten ari garen orain jogarekin. Esango, zer da hori, batzutan esango zuten, zukaldiak ine bai, Ez que joga izena jartzen diegu gauzei eta askotan asmatutako gauzak dira, eta bueno, ez dakit. Eta oinarrira junda, zer da zehazki yoga? Zer deitzen, zer da yoga? Bueno, meditazio bat, estiramentuak, zuzeu sentitzia, ez dakit nundikan harrapatuko gendun. Bai, yoga nik uste mota asko daudela, baina guztiek doaz toki berera. Eta bada, zure burua entzutera eta topatzea zure barruan dagoen toki maitasun hori, pake hori, edo guztiok dugu divinitate bat, edo zerbait hola deitu nahi duzun bezala, ez? Izen desberdinak jartzi diote. Baina hori topatzea, ez? Eta horrekin bat egitea. Askotan iruditzen zaigu, egon behar dugula hemendikara, eta ez dugu topatzen, ez? Eta jakinduri guztia, eta pake guztia, eta gure barruan dago. Baina, ez bagara gelditzen, ez dugu topatzen, ez? Orduan, bueno, pues batzuk oso aktiboak garenak, batez ere, behar izaten dugu, gelditzea, yoga, eta bakoitzak aurkituko du bere yoga mota, ez? Izan daiteke asanak, mugimenduak egitearena, ez? Gorputzarekin, edo izan daiteke mantrak errezitatu, hori ere yoga da, aspaldikoa gainera, eta izan daiteke, ez dakit, meditatzea. Egotea meditatzen hori ere yoga da. Azkenean, dana bat bezala da, oza, danakin yoga lortzen da. Azkenean ez da gauza bat, yoga. Azkenean dana da, ez da? Yogak bere erranaia da batuketa edo union, ez? Orduan bada, bat egitea zure izaera horrekin, zure divinitate horrekin. Hori da yoga, kitxo. Orduan yoga, bada, zuke zure egunerokotasunean eta... Lortu aldezuna, bai, batzuk erabatea eta bestiak bestea, ez da? Baina iruditzen zaigu askotan badela hori, honela jartzea eta pinopuente... Saludo al sol, ez beste gize, ez da gizein, eta... Eta hori da zati txiki bat. Bai, yogan badira tresna asko. Eta, bueno, horietatik zuk hartzen duzu bat. Eta zure txian zein topatuko dugu, ze topatuko dugu bertan jute gehanean? Bueno, horre topatuko dugu, batez ere, bueno, nik gustoko dut kundalini yoga, bada kundalini. Da yoga mota bat, energetikoa dena, eta asko erabiltzen du mantrak, abestearena, horregatik dut gustoko, nik musika gustoko dudalako eta bestea. Orduan, horrek engantzatu ninduen, bazelako yoga mota bat, justo, erabiltzen zuena, ahotsa, mantak, musika, eta orduan horrek engantzatu ninduen. Soinu horiek eta gauzak entzun ditu, baina abestianak eguan dikanen topatu gola yoga abestiekin, abestu iten dezu ere bai, kantuan ibiltzen zeate? Bai, adibidez, kundalini yogan abesten da, beti saioa hasteko mantra bat. Irekitzen dugu saioa beti mantra batekin. Eta jata yogan, adibidez, om, hori seguro entzun duzula. Om, hori mantra bat da ere. Om mantra, hori da motzena, ez? Baina hori, botako dut hemen? Bai, bota horrea dena, eta guain baratzuri hiru ale dola zuritzen baituzu, ere bai horrea botako ditugu. Primeran. Eta zer lortzen dezu adibidez hasierako mantra horrekin? Ja konektatzen hastia, ez da? Zaudenekin, ez da? Bai, kundalini lehendabiziko mantra hori bada zure barruko maisuarekin bat egitea, ez? Horrekin konektatzea. Guztiok dugun jakinduri horrekin konektatzea, eta baita ere, hore egitea gure aurretik pasa diren maisu hoiei guztiei, ez? Osa, zu iritsi zean arte jakiteko noa iritsi zean, eta zenekin iritsi zean, ez da? Hori da, eta hor sartzen dira guztiak, maisu guztiak, osea, zure familiare izan daiteke, zure aurretik eta izan diren maisu guztiak. Bueno, eta zen beste mantra daude? Buf, asko, man da burua, mente, eta tresna. Orduan bada tresna bat, burua baretzeko, eta, bueno, pizka bat, meditazio egiten dugunean, askotan seguru entzun duzuela arnasketa erabiltzen dela, ez? Hori izan duzun, jogan ze garrantzitsua den zure arnasketa zukudeatzea eta jakitia, ez da? Bai, eta gelditzea, eta zure arnasketa entzutea, hori bada, baliogarria gelditzeko. Zure arreta jartzen baldin baduzu arnasketan, behin zuria nahizialako arreta jartzen, ez? Horti pasatzean txorian, o bestian, o ez dakize. Hori da, eta askotan behar izaten duzu, ez? Haude buruakin nola, zaila da, bizit modu hontan, da gainak gaur egun guanik eta zaila, hainbeste estimulo da eskabalde guztitatik ez da? Bada, pasa bat orain munduan dagoena, ez dakizu zentratzea. Orduan hori bada beste tresna bat, arnasketa erabiltzen alduzu, gelditzeko, edo mantrak laguntzen aldizu. Adibidez, meditazio bat egin dezakezu, hola eserita, eta mantra bat, adibidez, Om Namah Shivaya. Agian entzun duzu noizpain. Ez dakitze hasi zer da. Bueno, nire YouTubeko kanalan sartu. Nola da?
Ba, Txari Sakti Mantra. Txari Sakti Mantra. Sakti Mantra, bale? Grabatu nuen nire bertsioa, baina sartzen bazara hor eta bilatzen baduzu. Om Namah Shivaya, aurkituko dituzu, bueno, ezak zenbat bertsio. Eta adibide bat jartzearren, guk jakiteko nundik noa di joan. Mantra bat, adibidez? Bai, mantra bat. Ba, nik oso gustuko dut Om Namah Shivaya. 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 Om Namah Om Namah Shivaya. Shivaya, bale. Hori da. Ibaiak gelditu nahi, ni Ibaia. Ibaia ez, Shivaya. Shivaya. Orduan, bueno, hori errezitatzeko... Zertan datza zehazki horrek, hori. Bueno, azken finean, hori bada, Shiva, bada Indiako jainko bat. Ez, oso ezaguna. Indian tradizio oso desberdinak daude eta badira jainko eta jainkosa asko, eta hori da horietako bat garrantzitsuenetariko bat. Eta Shivak irudikatzen du kontzientzia, gure kontzientzia puroa eta gure jakinduri puroa. Orduan, niri gustatzen zait, baita ere bada destruktorea, untxitzailea, Shiva, bada, gure bizitzan beti zikloak irekitzen eta ixten ari gara, eguna hasi eta bukatzen den bezala, gure bizitzan ere gauzak hasi eta bukatu eta beti berritzen, Zorionez bai. Bai, hori da, errezeta hasi eta bukatu. Eta hola da, bizitza, eta askotan saltzei gue, ez dakize betirako dala, ez dakize eta bizitza ondan betirako. Eta ez ikusi behar dugu, ez gaudela hemen betirako. Dudi gabe. Orduan Shiva bada, gogoratzen diguna, suntxitu egin beharriela gauzak, edo gauzak alde batera utzi, berriak sartu alizateko, eta berak laguntzen digu. Pasar pagina zatean bezala betieta, hori pasa inbiar da, horri aldiak, liburuan bukaren iristeko ez da. Behar dugu Shivaren indarra, paka, hausteko eta pikutara botatzeko ja behar ez duguna. Ona. Bueno, hemen txai gea, bideok landalan, lehen da biziko urratza indau, zeatik tomatian barazkik hor martxan dazkau, batzu jauantxe botako jau, eta hemen nik ingoetena, barrengurri danak botako dituten, baina hau eta beste bi botako ditut bertara, eta goxatzen utziko dugu. Eta bitartean jungo geana da, baratze ekologiko ehar bat ezautzea. Eta hortako, COB, erreportaia ikustea, jutia baino. Guazen bertara. Kaixo, eguerdion, Joseba Ari naiz, eta etorri gara Urkabustaisko hortu ekologikoetara. Izarra herrian daude kokatuta eta eskatu didate azaltzeko nola sortu ziren eta nola funtzionatzen dugun, zer ekoizten dugun eta horretaz zaiatuko gara. Aurten bete dira 10 urte, proiektu hasi zenetik, taldetxo batek bultzatu zuelako, hain zuzen, eta udalean eskatu zuen martxan jartzeko hortu ekologikoen proiektua. Norberak janari osasuntsuak jateko aukera izanteko, landaren zikloa eta lurrarekiko lotura lantzeko, eta horrekin batera nekazaritza ekologikoa balorean eta indartzeko urtez urte. Udalak ematen ditu oinarrizko zerbitzuak, han daukagu kaseta bat atxur eta herramienta eta baurestatzeko erregarioak eta behar dituguna. Hor ikusten duzuenez satza ekarri dute, simaurra ekarri dute joan den astean. Eta hor daukagu ura. Ura kloratu gabea da, herriko depositoan goian dago, eta gainezka egiten duenean, sobrantea dagoenean, hodi batetik jeizten da eta errekarazi joan, eta orduan hor bypass bat eginda, hortxe bertan, eta betetzen dira depositoak. Orduan, normalean ez dugu urfaltarik izan, udan ere ez. Lehenengo urteak gogorrak izan ziren, zailetan zeuden harriak, denetarik. Orduan, martxan jartzea benetan gogorra izan zen, baina ondo ematen zuen. Porrua, tipulak eta lehenengo urtean, sinisten ez zutenek ere harrituta geratu ziren emaitzekin. Eta horrela hasi izan, eta gero ja jendea apurka-apurka apuntatzen doa. Parzelak libre geratzen diren unean, edozein sartu daiteke. Datorren urtean ere jende berria sartuko da. Hemen orain bertan daude 15 lur zail, 50 metro ingurukoak edo. Apuntatzen da denetariko jendea, jende gazte asko, probatzeko edo. Ni naz jubilatu bakarra, eta, batzuk irauten dute, eta beste batzuk ez. Denbora faltagati batez hemen, hortuak denbora behar du, eta danak ez daukate denbora jarraitzeko. Ari gara prestatzen udaberrirako. Pizka bedarra kendu, landu, holako lanetan ari gara. Prestaketa lanetan batez ere. Oso giro ona dago,
eta bata besteari, bat emat oporretan doanean besteak urestatzen dio, edo euria egin behar badu norbaitek estaltzen dio plastikoarekin urrengo egunean giroa hobea izan dadin, oso giro jatorra dago eta ondo konpontzen gara gure artean. Eta, kuriositate moduan, azalduko dizuet, hasi batzuk eta nik neuk landu eta erein eta gero landatzen ditut. Hemen daukazu adibidez, tipula baten lorea, hemen hasiak, eta hasi horietatik, horiek irailean jarri genituen, da ja sortu dira landareak. Eta oraintxe bertan da sasoia landatzeko, eta gero aterako dira fruituak. Hemen dauzkazue fruituak. Hemen daukazue prozesu osoa, kasualidadez suertatzen da, orain hori egokia dela ikusteko. Hemen dauzkazue tomate hasi batzuk, aretsabaletakoak, patata bat, hemen babarrun berezi batzuk. Hemen meloia, kuriositatez iaz jarri genuen da oso gozoak atera ziren txikiak, baina gozoak, eta aurten bertako hasia jarriko dugu. Hemen ere bai fabada bat, hau oso kuriosoa da, 20 urte kongelatuta egon eta gero, iaz erein eta primeran irten ziren. Eta hemen loreak ere, hau da zinia bat, margarita moduko bat jartzen duguna loreak eta insektoak eta erakartzeko, hauek tajeteak, tomate tartean ipintzeko, hauek letxuga klase ezberdinak, hau zilantroa, zerbak, eta hau porruazia. Zergatik lantzen ditu da nire hasi propioak? Balde batetik, zenbait gauzatan, landareak berak ekartzen du gaitza. Ekartzen du harra, eta alperri galtzen dira letxuga batzuk. Orduan, bertan ipini ezkero, alde batetik sendoago daude, ohituratuak daude hemengo klimara, eta ondo etortzen dira gainera. Orduan, eta oso polita delako ikustea, hasia bota, sortzen hasi, atara, landatu eta jan. Horrek ez dauka preziorik. Bueno, ezagutu duzue Urkabustaisko hortu ekologikoen proiektua. Hemen ibiltzen gara txurrari jotzen eta barazkiak ateratzen guk geurea jateko. Horrelako gustorik ez dau gaur egunean, norberak berea jatea baino. Eta animatzen zaituztek, zuek ere, lur zaditxo bat hartu, erein, landatu, eta animatzen bazarete zuen hasi propioak ere jaso eta ereiten. Eskerrik asko. Agur, tokaio! Aupa, tokaio! Oide goi baratza txukuna dagazuena, eta zenba lan iten dezuen, eta lan emateu maio baratza, baino geho elikagaiak emate ditu frutuak eta lanetik, eta gila zan ze gauza polita dan. Jarraitu goxatzen eta goxatu arazten, eta ekologien iten bazue, bainik eta hobeto, danontzako eta inguruneantzako eta dana, ezta? Baki zure baratzan ibiltzen zehala, ezta? Bai, gustoko dut. Denbora gutxi daukat. Bai? Bai, baina oso gustoko dut. Bai, bai. Bueno, gutxi gara limakazu, jasotzea jumez abisatu, bale? Baserri jango kola ite dugu. Horretarako baratza ze gauza hona, karo, junta jaso bakarri ite dugu, ona, ez oso ona. Bai. Auzokideen baratzetara joaten nahi jasotzera. Gu baserria jutea eta eta iarrez beteta da, venga, oetak izela jun jasotzea, eta gu jaso eta nola kejatuko zea, zidan txintxilika da dana. Bueno, horre dakan lana horrek. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Hemen ningo deuna da, gero tomatetxua botako ditugu puxketetan, eta gero botako ditugu baitare hautzak, eta gutziko dugu goxatzen. Hemen txein biharretena danik, perretxikoak pixka goxatzen dianean, ja arroza botako eta gainuntzeko gozagaiak. Eta hemen jarri behar duuna bai brokolia, laurdena baino pixka gehiago, laurdentxo bat, eta patata egosten jarri behar ditugu. Orduan, eman goizu zuri gailua, zuritzeko patata, geuretatik pasakoenik, eta jarriko dugu hemen ontzitxo bat, egosteko. Bai patata laukitxotan, eta baita ere zuaizkak moztuko ditugu hortikan, bale? Bale. Oso ondo. Bueno, aldaldezu guain mantrain, hola, guk entzuteko zerbait. Bai, nahi baduzu, omnamasi baia hori adibidez, nahi duzu? Noski baiez. Nola ez den nahiko ba. Aldezu egin guantxe? Orduan, patata hautziko dut eta kaiku hartuko dut. Hau, bigarrengo, garrantzitsuna gaur zuzea. Hau, geokua. Ze ona. Hartuko dut kaikua. Ea. Bestiakin txundituta gelditu nahiz nola itizu. Bai, ez da? Bai, oso ona. Honek beste soinu bat egiten du, hola jotzen alduzola. Zenbat irauten duen. Bai. Ikiarria da. Bai.
Eta gero, zenbat eta kalitate gehiago eduki, orduan eta gehiago irauten du, ez? Lekuak edo materialak? Materialak, suposatzen da zazpi Ba, oso ona da. metalekoak. Bai, hau oso ona da. Eta gelditzen, ez da isiltzen. Ez da isiltzen. Nola zazpi metalekua? Zazpi metalez egindako Zazpi tresnak metal dira. mota dazkan, da behien artean iten duen vibratu da hori edo... Bai, bada aliazio bat, nahasketa bat, zazpi metal hoiena, eta orduan horregatik ateratzen dira soinu harmoniko hauek, ez? Entzuten dituzu soinu batzuk denak batera, ez? Horregatik funtzionatzen du honek, ez? Jotzerakoan ja, ailegatzen zaizu ez dakit lasaitasuna ematen du, ez? Entzutearekin bakarrik. Ez lasaitu gehiagi, bestela erreko Ba, zaizu. gainezka ingo igual nikan. Hoi da, eta bueno... Eta hori mantra bada, adibidez? Hoi mantra da ja? Ez, hau da soinua, eta orain honekin pues mantra abesten aldut, iruditzen bazaizu, bai? Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Ze ona, Txari, benetan, Hau da mantra Takit bat. izorratzen nahi hemen zea raskaki, baino... Hombre, Ze gauza ona, Ez dut inoiz egin horrelako egora batean, Ai, ama. Beste mantra bat, zukal Bueno, mantra bat, hori zukal da, mantra. bai, hau bai dela mantra, hau bai dela mantra. Nik erabiltzen dut askotan sukaldatzearena lasaitzeko ere, Bai, ez da? Bai, hau ere oso baliogarria da. Ze ona, Bai, hau ze normalean ona. egiten dut, claro, Bai, yoga lasaitasun saioen osoakin, leku ondoren, lasai batian. tokisil Ez, batean. hainbeste personajikin hemen huelta nola, ez? Jolako Gauza hori bai saioak. berdiala buru belarri jarri hortara, ez da? Bai, hor zaudez, eta bilatu behar duzu toki apropos bat, ez? Normalean yoga salak edo, bueno, hor baseliza batean ere egiten ditut saioak, yoga Ze ona. eta soinua, bai, bada toki bat gainera zoragarria. Basali izan, nundaka dago, ze Bada mundan... Montalban izeneko San Martingo Montalban, badago Vale. Deiderri baiaran, eta orduan hor, ez dakizu ze akustika dagoen, osea, jotzen duzu hau, eta egiten duzu... Elizetan beti onda gaina hola akustika hobe. Eta entzuten da, ematen du hor duzula ekipo guztia prest. Ze Entzuten ona. dira horre berrak eta dena, bueno, bada toki zoragarria. Eta horritik tutere saioak. Ze ona. Bai, toki polita. Bueno, eta hau dena, nun ikasi dezu hau dena? Hau dena, bueno, ikasi nuen Madrilen. Joan nintzen duela urte asko Madrilera, eta hor bazen formakuntza, ikusi nuen formakuntza zeola, Bai. eta egia erranda joan nintzenean ez nekien ongi norani joan. Baina sartu nintzenean, eta hasi nintzenean ja jotzen, Sentitu zen hor... egon nintzen negarrezia asteburu Bai. guztia unkitua, benetan, Ze ona. ailegatu zitzaian, nik beti erraten dute, hau, erraten aldizute egiten duela ez daki zer ez daki nola, baina zu probatu behar duzu. Eta, Sentitzeko benetan, ez da? Nik beti sentitu behar dut zerbait, ez? Budi Erraten gabe. aldi date nahi dutena, baina guztiongan ez du eragin berbera egiten. Dudi gabe. Orduan, Sentitzen bueno. dezu, eta ja sentitzen zuen benetan, badakizu... Eskatzizula ja gorputak, ez da? Bai, nik honetatu nuen, entzun nuenean eta probatu nuenean, erra nuen, hau egin nahi dut. Eta horrekin jarraitu nuen, Ze ona. holako Beste asko saioak. gustatzen, beste instrumento bat, Bai? hola, borobiladan azulotxeko inzitzen, dun, hola, Han, zonbentzera. bueno, hankap, baitu Hankap. izen desberdinak. Vale, ere, hori bai. entzutean, bai, aurrengo aldiz Ba. ikusi nuen, ez dakit, Donostiko, uste tabakalerako kale hortan Bai. nikoala, eta uste gortuko tunelan ikusi nula, Bai. mutiko bat horrei ematen, eta urrutitik nikoanen ja entzuten. Eta Bai. iritsi nintzen, ez ze katxarro guaia. Gehoan ikusten da, Oso sare guaia. sozialetan, da leku gehiotan ikusi izan dut, gure saioare etorri zan, mutiko bat horrekin, Ba. eta egia esan da, gauza, bai,
bai, soinu batzuk barruaino sartzen dian horiek, Bai, ezta? musika tresna horrek egiten dituen notak ere, bai, ailegatzen dira barnera, eta bai, lasaitu ite dute ere. Bai, musika tresna hori ere oso ona da. Nik ez daukat, badaukat anai txiki bat, ekigonki deitzen dena. Bai. Horrez geroztik egin izan dituzte izen desberdinekin eta tamaino desberdinetakoak. Ados. Eta hori, bai, badukatolako bat. Ona. Bai, ekarri ditut oso tresna gutxi, ze, bueno, nire etxea ikusten baduzu. Bai, Badago tresnaz beteta. Titoz beteta dago, ez dut tokirik. Señale ona. Bai. Diogenes da gazula esatea lizu, hau da, Bai, gauza morro bat, ia. Bai. Baina baleko tresnak dira, ez da zaborra. Ez da zaborra, ez. Ona. Bueno, eta gaina ikusite bai, zefin abesten dezun, eta esan dezu, bueno, Leono Roca abeslaria sinala, aldaketa, ez da, Aldaketa handia, bueno, orain ere tarteka abesten dute, baina bueno. Baina bai, hasi nintzen rokarekin, eta gero, pues hasi nintzen ez, ni motoreta hutsa naizenez, ez? Gelditzeko behar horrekin, ikusi nuen, zer hobe, ez? Abotsa erabiltzea baino, lasaitzeko, zen bide batez, abesten dudanean eta mantrak errezitatu, hori da yoga praktika bat, adibidez, mantrak abestearena eta errezitatzearena. Eta ni laguntzen dit, burua baretzeko, lasaitzeko, laguntzen dit pilo bat, horregatik hasi nintzen eta horregatik jarraitzen dut horrekin. Bueno, eta bertan, esan dezu, estillare, bai, leheno komentatu dezu, estillare badakazuela. Bai. Nolatan estillare, bai. Musika, yoga, estilla. Iepa, gozotu pixka gorputa, ez da? Ona, ni erlezaina naize bai, baita, klaro, baituzu ere. Erlezaina, bueno, lau erlauntza dazkat. Hor geldituko geha, bai, askuta, ez bai. Eta nolatan dakazuela estilla eta bai, bai. Nire bikotea erlezaina da, eta, bueno, berak jarri nahi zuen tokitxo bat, berak ekoiztutako estia saldu alizateko. Eta orduan pentsatu genuen proiektu bat egitea bion artean. Elkarrekin. Nik utzi nuen nire lana, berak berea, eta sortu genuen mikrokooperatiba bat, hola... Gutxik uste zinaten? Ez. Horein gehiagi, ez? Bueno, ni ere ibiltzen naiz yoga eskolak ematen, saioak ematen, eta bera erleekin, eta horrela, ez? Baina bai, denda, bada oso bitxia zen, bada denda bat, estia saltzen dugu, baina baita kafetegi modukoa, erromesak ere, Doneiako bidea egiten ari diren erromesak pasatzen direnak. Ona, eta hor mundoko nasketa. Goizean kafetegia, arratsaldean itxi pertsena, eta soinu saioak eskaintzen ditut, meditazioak, yoga saioak, eta horrela. Eta zenba jende oten da adibidez olako saio batian? Zenba jende biltzen zeate? Bai, tokiaren arabera, adibidez, baseliza horretan, saltzen gara 16 gehienez. 16 gehienez. 16 tokiaren gatik, eta baita, jende gehiagi baldin badago ere, soinu gehiago daude, eta igual soinua ez da ongi ailegatzen. Ez dakit, baina baldin bada toki haundi bat, eta zabala, hor jardezakezu jende gehiagorentzat, eta ekipoa jarri behar duzu, ailegatzeko ongi soinua. Baina ni saiatzen naiz ekipori gabe lan egiten, eta, jende gutxirekin. Beti hau esatean horren... txikian o xarmangarri jadanean erresago dago, xatziat erresago da iristea, iritsi bihartzen lekuraino, ez da? Eta gero, karo, doinu hauek, mikroa jartzen badiezu aldatzeute, ez? Bueno, mikro gozo nabalin bada. Ja, guretzen jat, bai. Naturaltasunakin, bazkenian mikroa pixka distorsionatu ditu historia igual, no? Pixka bat, ez niri gustatzen zait beti, soinu hori jasotzea zuzenean, ez? Kableri gabe. Budi gabe. Bueno, patata horiek, botako ditugu ja omen uretara egostea, oso ondo. Bai, hemen dana dakau martxan ja, ezin hobe. Hau listo, hau ere bai, oso ondo. Patatak bertara botako ditugu, eta nola patatak txikilan dauden, hauek eole botako ditugu, eta ia batea egosiko dira. Orduan, dena egosita da gaunean, betu gatza pixka botako joet, gero trentxau batzuk ingo ditugu. Nola da, dena zanpatuta, ingo deuna da, hau egosita honean, zanpatu, gazta, arrautza eta olomalutakin da irin pixatekin naztu, gero opiltxoiek prestatzeko. Hemen dazkaun hauek, esan dugu, eskaldatu inbiar genitula, irekin bat eman du, eta liso azkau bolatxuak prestatzeko. Eta hemen, ingoetena da arroz honekin, utziko dugu beste 5 minutu badijua, beste 10 minutu utziko dugu, eta ingoetena da intxaurra bertara bota eta ostutzen utzi. Gero, asak betetzeko, egosteko,
eta honekin egin behar dugu, eta puria ere bai tomatiana, osea, que lana badak hauen dikan, Badugu. baina bitarten jungo gea erreportatxo bat ikustea, ados? Primeran. Base aski jungo gea Basque Culinary Centerrea, eta ikusiko zuen gauza oso interesgarria, erakutsiko digue. Eguerdion, Joseba, eneko izko naiz, eta hemen Basque Culinary Centerren gaude, eta gaur hartziduren munduan murgilduko gara. Hartziduren munduan sartu baino lehen, zen dizuet ikasle hoia naizela, eta gaur egun irakasle bezala egiten dela lana hemen, eta sukaldaritzaren barruan, abanguardiako arloan ematen ditut klaseak. Gaur egun, abanguardiako arloaren barruan, hartzidurak pisu handia daka, eta horregatik hartzidurak lantzen ditugu. Hartzidura elikagaien ezaugarriak eraldatzea da, eta orain ikusiko ditugu adibide batzuk. Hemen adibidez, konbutxa daukagu, konbutxa tea hartzituta da, eta azukrearekin hartzitzen da. Hemen ozpina daukagu, baina ozpina hau ezaugarri ezberdina dazka, mendiko belarrak barruan baitu. Eta gaurko errezetan erabiliko deguna creme fraiche da. Creme fraiche egiteko oso erraza da, zeren azkenean hartu behar dugu esnegaina eta jogurra. Jogurra sartuko dugu hemen barruan, eta 24 ordu giro temperaturan utziko dugu, eta hartziduaren ondorioz creme fraichea bihurtuko da. Hartzidura hauek ikasleekin batera egiten ditugu kursoan zehar. Hemen daukagu gure esnegaina hartzituta edo creme fraiche, eta honekin errezeta bat egingo dugu. Lehenik eta behin, hasiko gera izokin keatuarekin, jarriko dugu platerran, eta gero mostaza pitin bat, creme fraiche gainean, eta gure pistatxoak. Bai esnegaina hartzituta eta bai mostaza zapore garratzak emango die, pistatxoak zapore gozoa, eta hau dena oso ondo eskontzen da. Dakizuenez, bai izokina keatua eta bai creme fraiche oso ohikoak dira Eskandinavian. Gaur egun, abanguardiazko jatetxetan, hartzidurak lantzen dute, zen eta elikagaien eraldaketekin plater berriak sortu dezakete. Bai usain berriak, testura ezberdinak, eta bai zapore ezberdinak lortu dezakezula. Bueno, Joseba, espero dut gure errezeta gustatu izana, eta agur bero bat Basque Culinary Centerretik. Agur! Hau, paeneko nagusi, ze gauza ona, izokina eharra gauza, Gaina ora, marinatua ni asko maiteet izokina marinatua. Bai, eta gero jarri un bezala parea gozatxokin, ez du gehiago bihar. Bezarka da handi bat eta jarraitu gozatu arazten. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Hemen txedakona da, tomatia, fundamentu hartzen ari zaigula. Hemen indeuna da, iragatzi, patata eta brokolila. Eta hemen lagundu behar desuna da, hau prestatzen, opiltxo hau prestatzen. Ingosuna da, bertara bota. Bai. Gazta, arrautza osua, olo malutak ere bai, pixatuta daude, eta gero hemen irinak hau, eta goiadaka bat, edo bi biharko dugu. Segun ze... Bat edo bi. Baina segun potoltasuna, osea, ez du gatu behar masakote bat bezala, eta pixka likido balin badao, ba orduan bai botako jo, bale? Oso ondo, primero. Oso ondo, hori zure kontu, eta ni hemen indetena ere bai. Atetu dugu asa ostuak, ja, eskaldatuak, ingoituguna da bain, bete prestatu deun arroza perretxikukin. Eta hemen betu nola ingoituten, Asa, ondo biltzeko, lehen da bizite jotena txuria aukendu. Txuria aukenduta asko zerrexago bilduko dugu. Eta behin, hola dakaten ian, iten detena da, behitu, boltsua jartzen dut, pastigotxua jartzen diot, hau bete biltzeko, hau barroa sartzet, bale? Hemen izten dut, eta guain hemen azten naiz nire bolatxuen eraikuntza egiten, bale? Iten dut, hau azpin sartu horrela, hemen jartzen dugu, prestatutako arrozan bolatxo bat, hola, goiaraka bat, bolatxoak gelditu behar du. Ondo izteko, gehiagi botatzen badeu, gero ezingo dugu ondo itxu. Eta ja hemen bai, betu, hau alde honta. Ole, artea. Beste hau, beste aldea. Hau, honea, bai, mantra pixka bihar dugu haulako gondoiteko. Naiz du kuenko aiotzea. Lasai, hartu berdia, eskulan hauek. Eta gero hemen izten dugu alde batea, izten dugu bestea, goa eramaten dugu, eta bolatxoa prestatzen dugu,
Ona. Eta gero tomate saltsan sartuta, behin vaporetati pasata. Espektakuloa. Ezin hobe, espektakuloa, guantxe esan duzu. Bueno, eta hauek hemen, untxientzako. Ni hauek egiten jungo naiz, inbiar deuna da tomate ire bai. Tomateia murrizten nahi zaigu. Eta ingo diuna da bota, piperrautza eta aji pixkat. Eta aldi berian gauza gehiago kontatu behar dizkiguzu. Txari? Zer nahi duzu kontatzea? A ber, zuzo nahi aldezu kontatu txintxilikan utzi deuna. Ez? Hainbeste gauza ez. Irrati esatari ibiltzezea. Bai, izan naiz urte askotan. Izan za, guantxe izabiltza orduan. Orain ez, orain ez. Vale. Hain justo hori da utzi nuen lana, sartzeko proiektu berri honetan. Bai, horre esti dendan eta hortan, ez? Baina lehen bai, izan naiz Euskal Herria Irratiko errataria eta hasi nintzen hor zonaldean martxan jarri genuen esan erran irratian. Ultzama, Basaburua, Imotz eta zonalde Anue, Lantz, zonalde horretako irratian. Hor hasi nintzen, gero Euskal Herria Irratian, eta Euskadi Gaztean ere izan nintzen ura pare batean edola. Zer zenun un irratian? Itzein seguro. Bai, itzen da, naizela izintzen. Itzen inbiar dalako irratian, Txari. Horregatik daukat hemen jarioa. Bai, egiten genuen magazina, hor Reyes Ilintxetarekin batera, gehienetan. Eta hor, magazina, denetarik elkarrizketak, ekartzen genituen gonbidatuak hemen bezala. Eta sukaldatu ez, baina hor, hitz eta pitz. Eta zer zian gaiak, otanetik itzeite zenuten edo? Denetarik. Arratsaldeko, normalean, arratsaldeko magazina zen. Orduan, izaten zen denetarik. Ikusten genuen gaurkotasuna zein zen, eta hor pixka bat horri buruz. Eta beti, Euskaldun jatorrak bilatzen. Eta oie gombidatu, eta hemen bezala. Gauzak ikaste dituzu, gauza ezberdinak. Eta azkenian, lan badanian, une oro gauza berdinak, jende berdinakin gauza berdinak iten, azkenian, mantra asko bihar dezu. Egia da, bai. Eta, honek, freskotu iteigu eta guztua honarazi, ala da. Nik horregatik maite nuen. Eta, pestizupena ematen, bueltatuko zinean irratira, egunen baten, edo... Ez nintzen bueltatuko, ez. Indezu ibilbide hori, eta... Urte asko egin ditun, eta gaina ni oso ipurtarina naiz, eta hemen ja... Ez badut ja bibratzen lehen bezala, bilatzen dut beste zerbait, hola guztoko dudana. Esan desuna, horri ja pasa eta beste zerren bila, ez da? Bai, hori da. Bueno, hemen inbiar deuna da, hau esek egosten jarriko ditut, 3 ingoitut, zeratikan, gitzu ingoitu goño gorko platerantzako, 3 nahikoa izango dia. Eta ingo deuna da ere bai, hau vaporen jarriko ditugu, hau 5 minutuan ingo dia, ingoetena da sartaitxo bat atea, eta baitare sartai honei emango dio, egur pixkat, eta opiltxoia jartzen hasiko da. Bai, a ber, bota diote pare bat segitzen zaizu. Oso ondo, usten dut oso ondo gelditu zaigula, bai? Bueno, eta nola iten dituzu saioak, dendak, segunetan, noiz aldan jun, ez dakit itxita, oporrak, jakiteko nundi nola dituzaten. Bueno, normalean, a ber, dendara egunero, ja denboraldia irekitzen dugunean, astelenetik igandera goizero. Goizero, bai. Noiz dazten da denboraldia? Ja, Hasita zaudete ja. Bai, bueno, duela gutxi. Martxo aldera edo. Ondo. Eta orduan azaroa arte, azaroaren bukaera arte edo horrela. Erromesak dauden bitartean, ez? Peregrino hile dauden bitartean. Hori da. Eta gero beste saioak, soinu saioak, horiek nire Instagrameko kontuan eta iragartzen ditut. Eta hor, zonaldean, Baseliza horretan egiten ditugunak, hor, irantzuko lurrak bada hor, elkarte bat, turismoa mugitzen duena, hoiei esker egiten ditut hor, Baseliza eder horretan. Ze, ona. Nola topatuko deu? Ze izenekin topatuko zaitu? Bai, pues Instagramen adibidez, Txari Sakti Mantra, bada Txari Sakti, S-H-A Sakti Mantra. Mantra. Eta hori, YouTubeen ere bai, eta Facebooken ere bai, eta bueno, alde guztitan hor eta bestela irantzukolurak.com webgunean, hor erromanikoko Baseliza horretan egiten ditudanak iragartzen dituzte. Respirando el románico deitzen da. Egia esan, erromesana eharra da, gure bai, guain ja azte zantu baino lehenu ja hasi diare bai, kostaldetikan, eta zenba jende ikusten, geotak etu ikustea gainea, ikarria da, Bai, eta gainera, ikaragarrian nondik etortzen dien, toki guzietatik, pasatzen da korear bat, eta gero japoniarra, eta gero estatu batuetakoa, gero italiarra. Kiston aberastasuna da, oberta. Bueno, hemen ningo deuna da, hau behotzen ari zagu, oso ondo, a ber, opiltxo hau egiteko, oso errez, hau egin behar dezu hartuko ja, kada bat horrela, jarri hemen,
zanpatu, eta jarriko ditugu 3, bueno, 2 igual, bazpare espeatzeko, behien artean. 2 jarriko ditugu, hola, igual duze formatxuakin, hola, zanpatu, eta hauek, vuelta eta vuelta, eta platerea. Hauei, minutu bat geratzen zaie, eta hau, dastatuko eta gatzan puntua jarriko jau. Eta nola horrei, 3 minutu egatzen zaizkion, eta gaur egun badatorren, itxoin pixkat, txukunduko dudana, eta guantxe platera eratuko dugu, ados? Primera. Bueno, hemen gaude, zuak itxali, eta banijo azkenengoan bila. Vale, irikiko dugu horrela. Bitu ze bolatxo bereziak inditugun, Earrak. Ze ona. Ze goxo geon behar duen. Bai. Bueno, hemen txein deuna da, hau, eunea bota, irekin bat emateko, beti bakizue egozitako, eta gero behin birrindutako gauzai komeni zaiela irekin txiki bat ematia. Vale, hau jarriko dugu horrela, Gero jarriko ditugu bertan. Beitu adibidez, bueno, bueltan manda politakoak galdituko dira. Beira, hola itxidura behian utziko deu. 2 eta 3. Horrela, Guain, amaitzeko historia, aber hauek, opiltxuak. Hau ingo deuna da, igual behitu, Hola jarri. Eta, bilak ez jartzearen, ingotena da bat, erditik ebaki. Eta horrela jarri. Bai, juala. Perexila. Olio, tanto bergin bat. Zio ze falta zait. Zio ze jo, bukatzeko zaigo. Zerbait, zuri gustatu zaizu krotaloa, Hori da. Este entzun da, ikusi nahi den. Horrela, eta bitu trukito bat, Aji pixka jarriko jo.